Egunon guzti-guztioi, hemen Somorrostro irakasgunean batu salien hori, telematikoki, geuaz bat egin dozuen dan hori, oraintxe bertan hasiko dugulako, aurtengo jasotakoa, bideo laburren lehiaketearen sari banaketea. Aurten behera horretara, berton batzuk eta telematikoki beste batzuk. Bueno, eta hori posible egiteko hemen laguntzaile asko daukagu gainera, eta eskerrik asko hasteko behintzat, hemengo Somorrostroko telekomunikazioetako goi graduko ikasleei, irakaslei bebai, Vicente eta Estizen lanean topera hortxe dabilz, magia egiten dabe, interkonekta egiten gara guztiok, eta hau ekitaldi hau egiten dugu eurei esker, eta beraz, hasteko behintzat, eurentzako txalo zaparra da, handia, Somorrostroko bentzako. Makina bat jente lanean dabileta, hause posible egiteko binogu moduan, Badakizue, ekitaldia, Elizbarrutiko kultur erakundeek antolatzen dabela, aurtengoa 5. edizioa da, urtetik urtera gaia aldatu egiten da, eta aurtengoa uste dugu zeuentzako modukoa egokia izan badala behintzat, Kontzientzia badaukazuelako gai honen inguruan, ekologia osoa, edo ekologia integrala, eta geure etxearen zaintza, horixe da eta gai nagusia. Danok daukagu zeregina horretan, ez da, geure etxea zaintzeko, danok daukagu zeregina, handiagoa edo txikiagoa, baina, gauza txikiak egin dabe, gauza ugari lortu lehiteke. Las y los jóvenes cada vez estáis más concienciados en los temas medioambientales. Eso nos alegra muchísimo, además. La apuesta por el medio ambiente, la lucha ante la emergencia climática, es inminente, como no, pero también a largo plazo. Y por ello debemos trabajar todos juntos, todas juntas, y debemos ir de la mano. Con lo que cada una y cada uno pueda aportar, seguro que podemos hacer muchísimo por mejorar. Eta horretaz jardungo dugu gaur, saioan zehar gainera, apurka izango da. Eskerrik asko, EBI ikastetxeko ikasle guzti-guztioi, gogotzu parte hartu dozuelako. Eskerrik asko irakasleoi, zeuen implikazioagaitik, eta baita, zuzendaritza taldeoi be, zeuen lan barik ezinezkoa dalako lehiaketa hau egitea. Eskerrik asko, epaimahaian parte hartu daben 3 lagunei be, Galo Bilbao da bata, bere Elizbarrutian ekologia integrala arduratzen da, Igone Etxebarria, Labairu Fundazioko zuzendaria da, eta Santi Larrañaga, BAMeko zuzendaria. Eurak ibili dira lanak epaitzen, begiratzen, zelakoa diran ikusten, eta gero aipatuko dugu gainera, eurak zer esan daben be, Ekitaldia, hasiko dugu bai, eta hasteko behintzat, aurreskulariak hementxe prest daukaguz, Avellanedatik etorri dira, Alaz, Aitor eta Inara. Aurrera zatozen mesedez, eta besteok, txalo zaparradeagaz hartuko ditugu. Eskerrik asko da, Avellanedan zelako musikariak eta dantzaria ditugun, itzela dira eta. Klima aldaketa zerra egiten dugunean, badaukagulako irudi bat burura etorten jakuna eta esanguratzua dana, ezta? Eta hori da, izotza urtzen ikusten dugunean, ez? Temperatura berotuz doa, poloetako izotza urtu egiten da, eta itsasoaren maila goraka doa. Izotza artean, orain zibili da Julen Urdaibai.
Artikoan ibili da bera, korrikalaria da, ultramaratoietan ibiltzen da, 250 kilometroko maratoi itzela egin dau berak, eta beragaz berbetan egon gara. Eta beraz, bideoan ikusiko dugu, berak, esandakoa eta bizizatakoa. Beraz, aurrera, Julen Urdaibairen bideoa. Lasterketara joateko edo bukatzeko behar duzu prestaketa fisiko bat, prestaketa psikologiko bat. Materiala autosufizientzian denez, nik zaindu behar dut materiala lehengoko egunetik bukaerara. Hau da, nik lehengoko egunean eraman behar dut 7 egun horietarako dena. Orduan behar duzu hori, fisikoa, burua, sortea, ze egoten hazen lekuak batzuk gogorrak dira eta sorte puntu bat beti behar duzu, disiplina. Hala ere, nire frogak badaukate bere euren aspektu mentala. Da sarritan komentaten dut. Hain kilometrozko dira dorlet, hain kilometrozko egun asko beti daudela momentu honak eta txarrak. Eta jakin behar duzuz gestionaten biak. Ze ondo zoa zenean, pentsetan duzu zarala goimaiakoa, zarala onena, eta ez da egia. Eta txarrak, momentu txarretan bet daukazu etxera joateko gogoa, zer egiten ari naz ni hemen, hau sufrimentua zergatik nago ni hemen, baina lasai. Biak pasetan dira, bai onak eta bai txarrak. Orduan, ondo zoa zenean ezara larregi emozionatu behar, eta gaizki doazenin gauzek be, lasai, paseko da. Laugarren egunean eduki gendun etapa luzea, 74 kilometrotako. Eta ni bukatu nuen harin, eta gero, egon nintzen atseden hartzen, jaten pixka bat, eta momentu baten bajatu nintzen leku batera, korrikalariak heltzen ari ziren leku batera dorleta. Lasai, atseden igual 5-6 ordu bukatu ondoren, Eta emon eustan lasterketaren beste perspektiba bat. Ze jentearen sufrimientua eta zelan heltzen zen terriblea zen. Baina heldu. Ni baino 6, 7, baina heldu. Eta heldu bota lurrera euren burua, eta medikuak segiduan raketa kendu, bota kendu, zauriak zaindu, eta urrengo egunean prest barriro irteteko. Orduan, hor bizino bat emon eustan niri esan eban. Gure ezberdintasuna lehengo gelditzen garenetatik, horretara da gure kapazidade atletikoa. Baina, ez dakit nola esan, korajea edo valentia edo ez dakit zer esan. Hor, ez dago alderik. Ez maz, nik ez dakit euren egoeran aurre egingo neban edo ez. Orduan, ondo deritxot, danok eukitea sari bardina, domina bardina. Hortxe txalo apai, Julen Urdaibai, hortxe esan dakoei, ez da? Sufrimentua, baina elmugara heldu, ahaleginagaz, elmugara heldu. Makina bat tokitan ikusi dugu, Artikoan bai, Basamortuan ikusi dugu, Mendialdean ikusi dugu, zebera naturaguneetan ibiltzen da bai maratoi eta bestelakoetan parte hartzen, baina beti be, filosofia bategaz, eta filosofia hori da, zero aztarna. Hau da, doazen tokietan, zero aztarna izan dabela, eta beraz, alegin itzela egiten dabela ingurumena zaintzeko eta toki bakoitzeko ingurumen hori zaintzeko. Eta hori da guztiok buruan eduki behar duguna eta horretara guztiok heldu behar dugu. Bideoetan ikusiko dugu zuek zer egiten dozuen eta zer proposamen egin dozuen. Gero txoago izango da, dantzaria ikusi ditugu eta orain bertsolariekin aurrera goazelako. Horren bestez, Veracruz ikastolakoen bertsoa entzungo dugu bideoan.
konpontzeko ardura, orain gurea da. Bueno, txaloak ondo merezita, Veracruz ikastolakoentzako, hau konpontzeko arduria guztiona da, hori izan dezkue, eta ia, ahal eginduko gara ba. Bueno, eta urduri hongo sarienez, sariak banatzen be, hasiko gara, eta txikitxoenekin hasiko gara, kategoriaka hasiko gara, gero sari berezia badagoz, eta txikitxoenekin hasiko gara. Aurre hezkuntzatik beraz sariak emoten, eta epaimaiak nabarmendutakoa be azalduko dutzuet, bale? Aurre hezkuntzan, saria Maria Bitarteko ikastetxearentzako da, eta horren bideoa zaindu dezagun gure abia izenekoa. Eta epaimaiak hause esan dau, lan dinamikoa, gaiagaz lotutakoa da eta egoera asko erakusten dituana. Produkzio aldetik landua da, mutua izan arren musikiak erritmoa moten dutzo, eta umeen parte hartzea oso bizia da. Oraintxe ikusiko dugu, zaindu dezagun gure abia bideoa. Begiak, begira gure mundua zabaldu, begiak Altza beso bat gero bestea, astindu indarrez banatu airea. Lurra da gure ama, zaindu gure lurra. dantza dezagun, mugitu zaitez. Txaloak eurentzako. Martxoso, bizi-bizi, langile eta laguntzaile hortxe Maria Bitarteko ikastetxeko gaztetxoak eta Maria Bitarteko ikastetxekoak okerrezpanago hortxe geugaz daukaguz, egunon. Zorionak, ze pozik, zau esan zuek, ez? Eskerrik asko Maria Bitarteko, txalo honek zeuentzako dira, bale?
Gaztetxoak urtxe, animoso, eskerrik asko azarako lana eginda ben gainera. Bagoaz, beste sali bategaz honen bestez, bai? Lehen hezkuntzara goaz, eta lehen hezkuntzan, Artxandape ikastolakoa dira irabazleak. Euren bideoa begiratuz, maitatuz, zaindu. Eta epaimaiak hauxe esan dau. Antzezpena landu dabe, eta hainbat ikaslek parte hartzen dabe. Kontreko jarrerak oso ondo adirazita dagoz. Ekipoen jantzia adirazgarria da, eta orokorrean landua dago. Beraz, ikusi daigun, begiratuz, maitatuz, zaindu. Zergatik ez diogu bidaltzen beste gerari lagun gonbidapen bat? Bai. Kaixo, mezu hau idazten dizuegu zuen lagunak izan nahi dugulako. Hala, gonbidapen bat. Hauek ametxetan daude. Ez daukagu ezer aman komunean. Beti daude ikastola zikintzen eta planeta ez dute maite. Urteak daramate horrela. Inoiz ez dut aldatu. Hala. Buah, nire aita kotxe berri bat erosi du, eta orain goizeetan kotxe etortzen naiz, lasai. Buah, ni beti etortzen naiz kotxez. Atzeko nire etxera llebatu nintzenean, baino gozo bat eman nuen. Ordu bat egon nintzen. Buah! Ni nire gelatik irtetzen naizenean, ez dut argia itxaltzen. Usten dut piztuta, gero sartzen naiz berriro, eukitzeko piztuta. Ideia ona, Bai? Guri energia eta ekologia guztiatzen zaizkigu, baina haiei? Uste duzu, ez dute ideiarik zendu aterezutxo behar diren ondaka bat egiteko. 25 urtenak lanean eta hau inoiz ez da gertatu. Eta zertatuko da taldeak batzen ditugu. Irtenbide bat gertatu da. Bi gelak batzea erabaki dugu talde lana egiteko. Gaur, energia berriztagarriaren proiektua hasiko dugu. Hartu kromukak eta talde lanean hasi. Azkenean lortu dugu planeta zaindu behar dugula. Oratzen diegu? Bai! Bueno, berdez jantzita dotore beraz Artxandapekoak, eta betaurreko berdeak egunero behar ditugu badakizu, Artxandape, egunon, zorionak! Zorionak, zer daukazu esateko? Eskerrik asko gure bideoa horren ondo baloratzeagatik. Guk argi daukagu planeta zaindu nahi dugula, eta hori kontatu izan nahi dugu. Eskerrik asko baita ere horrelako ekintzak antolatzeagatik eta gure planetan zelan zaindu dugun pentsatu eragiteagatik. Guk badakigu gure etxea zaintzeko bidea, eta zuek Begiratuz maitatu eta maitatu zaindu. Hortxe,
Hortxe mezua eta txalo honek zeuentzako dira, bale? Aurreragoa, zonen bestez, DBH-koen saria emongo dugu, eta DBH-koen saria Markina alderago doa. Veracruz ikastolakoentzako izango balako. Euren bideoa, gure etxe zauritua, gure ardurea da. Eta epaimaiak hau esan dau. Gaiaren garapen osoa egin dabe, arazoan ondagoen ikusi eta konponbideraino. Talde handiak parte hartu dau eta baliabide mota asko tartekatu bitue. Azkaneko ondorioetara heltzeko. Horixe epaimaiak esandakoa eta orain ikusiko dugu gure etxe zauritua, gure ardurea bideoa. Hau ondamendia, erregaietan ez dago berrionik, zertan gabiltza. Manzanares erreka botikekin kutsatuta dago. Amatuna zen petrolio zuri bat egon da. Unidas Podemosek gobernuari errefuxiatu klimatikoaren figura onartzea eskatzen duzu. Bilbon airearen kalitatea ez da ona. 2010 urterako zuteko pina 2010 dituko ari da. Eta azken albistea egi borobila. Klima aldaketak giza ongizatea, natura eta planetaren osasuna mehatxatzen dago. Eta guztia norena durea da. Norena ba, hazelako galderia, aberatz handiena eta politikariena. Lorea, nirea ez nintzat. Mare, erakita zauz, erantzun bizena guztiena da, bai zurea, bai nirea. Entzuna zira liburuan esaten dena. Ikusi eman nagoikoak, berak egin izan eman guztia, eta oso hona zan dana. Horra hor, arratz eta goiz, zeigarren eguna. Alantxo geratu ziren osotuta zerulurrak, eta hori ledergarri guztia. Eta beste honetan, Jainko jaunak bat gizona hartu eta edengo baratzean ipini eban baratzea landu eta zaindu egian. Ander, landu eta zaindu, egiten ari garen bakarra ustiatzea da eta azkenean zuntzitzea lortuko dugu. Frantzisko Santua bere arduratuta dago. Laudato si entziklikan danon etxea guztion ardura dara esaten dago. Egiten dauan hausnarketa ezagutza benetan interesgarria da. Enziklikak gauza askoren artean hau esaten duzu. Inolako begirunerik gabe natura esplotatzen ari gara. Planeta suntitzeko zorian dabil gizakia, eta horren biktima beti gizakia da. Egoera benetan arduratzekoa da, baina guk zer egin genke. Hemen daukagu garapen iraunkorreko 17 helburuak. Helburu honek pertsonen berdintasuna, planeta babestea eta paretasuna ziurtatzea da helburu, inorratzean itxi gabe. Orduan guk zer egin genke? Ikastolan bertan gauzasko. Hondakin asko sortzen dugu, ondo bere izen murrizten eta berrerabiltzen arduratu behar gara. Askotan paper horriak ardura barik erabiltzen dugu. Ardura hartu behar dugu, alderdi bitatik erabiliz. Askotan argiak biztuta izten dugu, ez da gauza batxa argien ardura hartzea. Orain dela gitxi ikaso berriot etorri jaku kapistanetik. Honia geroan argita eta zertziko akaldu batera izteare oso garrantzitsua da. Eta zuek ez duzu idearik? Ikastolan jarduera asko antolatzen dira laguntzea eta parte hartzea beste ekinta bata. Bakarrik inorrez izteko ardura behartu behar duke. Bai, eta baketxoak izateko eta hola defendatzeko alegin egin bere bai. Baina dano batera aurtengo helburuak esaten dagoen moduan. Bakara mundua berrera ikitzen! Txaloak ba, Veracruzeko entzako be, danok batera, ekin beharra hotzago bai. Veracruz ikastola egunon, zorionak! Hemen dagoz. Aupa Veracruz, egunon, zorionak! Entzuten dozue? Bai ez? Ez dakite eurak entzuten den, guk eurena ez. Mikroa ipini mesedez, bale? Biztu mikroa. Amatauta daukazuean zabanez mikrofonoa, bai? Hortxe, aktibau, orain bai, ala ez? Entzun bai egiten dozue, baina ez dugu zuena entzuten, ez? Aktiba dozue mikroa? Ba, ez dakit ba posible izango da, baina Veracruz... Orain bai, Veracruz, haupa! Egunon. Zorionak. Eskerrik asko. Posik, ez da? Esan, bai. Eskerrik asko eta asko disfrutatuko hau grabaketi eitzen. Eta, jakin egun mundu danok bat aldukule aurrera genuen. Eta bidixo baten ikusi genuen eta ikule azken kanpaiotzako.
Pamela Cruz, eskerrik asko, eta txaloak zuentzako! Kostaiako entzutea, bai, orain zaparra daukida behor, eskandalorako gogoz egon dira antzabanez. Bueno, aurrera goaz, sari gehiago daukagulako, eta ondino pilotxo daukagu hemen emoteko, Orain, batxilerreko saria emongo dugu, eta batxilerreko saria, Berton, Somorrostron geratuko da. Eurok egindako bideoa, kaleak ez zikindu, planeta zaindu, eta epaimaiak hau esan dau. Kale bakar baten erakusten da dana. Esatariak azalduta. Bideoan argi geratzen da, kalearen metafora, planeta osoaren adierazgarria bala. Ikusi da egun beraz, kaleak ez zikindu, planeta zaindu. Azken urteotan kutsadura izan da klima aldaketaren eragile nagusietako bat. Horren ondorioz glasiarrak desizosten hasi eta milaka itzaz animalia hiltzen dire egunero. Marka asko hau ez gertatzeko plastiko gutxiago eta paper gehiago erabiltzen hasi dira, baina hori ez da nahikoa. Jende askok oraindik ere gauza asko botatzen baititu lurrera eta itsasora. Hori dela eta ahalik eta zabor gehien bildu eta dagokion kuboan bota behar genuke. Plastikoa gero eta zatiki txikiagoetan zatitzen da, eta zatitzo horiek substantzia toxikoak erakarri eta pilatzen dituzte. Agerikoa da animalien bizitzan, floran eta natura erreserbetan toxinak daudela, eta azkenean gizakia kontsumitzen dituela. Baina ozeanoetan eta lurrean egoteaz gain, mikroplastikoak izaki bizidunengan sartzen dira arnasten dugun airearen bidez eta hartzen ditugun elikagaien eta edarien bidez. Espainiarrek erabilera bakarreko plastikoen 10% kontsumitzen dute Europan. Edarietarako 3.500 milioi plastikozko botilak, kaferako 1.500 milioi plastikozko katilu, 207 milioi erabiliera eta botatzeko ontzi eta 5.000 milioi plastikozko lastoak. Zaborra horretako gehiena itsasoan amaitzen du. Espainia da ozeanora plastiko gehien izurtzen duen Europar Batasuneko eskualdea. Batez beste, 8 milioi tona plastiko izurtzen dira urteo ozeanetara. Hau da, plastikoz betetako zabor kamioi bat uzten da minutura. Joera aldatzen ez badugu 2025ean gure ozeanoek tona bat plastiko izango dute 3 arraineko, eta 2050ean arrain baino plastiko gehiago egongo da. Mikroplastikoek zein makroplastikoek inpaktu ekonomiko eta sozial izugarriak dituzte. Hondartzetan pilatutako zaborrak zuzenean eragiten dio itsasertzearen eta itsas ingurunearen osasun onaren mende dagoen turismo sektoreari. Garbiketa lanek berriz diru publiko asko ordaintzen dute. Horrezagatik erabaki dugu gure hondaralea jartzea eta plastiko gehien biltzea, ondoren dagokion edukiontziari eramateko. Ekintza honen bidez osasun komunari, gure munduari eta langileei lagundu diegu. Txaloak eta azelako datuak horretxe entzundakoak, ez da? Bueno, Somorrostron geratuko da saria, eta saria motera bat horrela mesedez, on Joseba Segura, Bilduko gotzaina bai, satoz mesedez, saria motera, torri mesedez. Hementxeago diplomatxoa ondo dotorea gainera, eta batozela bila, Somorrostroko ikasleak non dago? Ozen errezarri eta hementxe datozela bila, mesedez, bai? Zeuentzako saria. Zorionak, Bueno, argazki atalako dugu hemen, bai? Aztako zabor pilo bat topatu dozu hor kaleren baten, baina, bueno, guztiak garbitu dozu, Datuak ikasi bitugu, eta kontzientziara egin dozu, hori garrantzitsua da. Zeu zer esango dozu, ez? Bai, venga, txaloak eurentzako ia, venga. On Joseba, segura, zoa zure lekura bai, eta gero betuko gotzugu barriro, venga. Txaloak animatu baitezan apuratu reduri da gozeta. Bideonekin transmititu nahi duguna gazteok keinu txikiekin ere lagundu aldugu planeta zaintzen. Keinu txikiek guztiek balio da bele, esan dugu, beraz eskertzekoa da egiten den guztia. Badaukago aurten kategoria barri bat, SAT ikasleentzako kategoria, eta hortxe saria emongo dugu, bale? Eta SAT kategorian,
Irabazlea, Otxarkoaga zentroa esan da, eta euren lana 9 keinu mundua zaintzeko. Eta epaimaiak hauxe esan dau, ondo landutako lana, ikasleen implikazioagaz, kapituluka moduan antolatuta, 9 aholku positibo emoten da bez, amaieran beti atzamarragaz keinua eginda, atal guztien arteko batura modura. Ikusi daigun 9 keinu mundua zaintzeko. Keinu beraz, guztiok egiteko modukoak mundua zaintzeko. Eta Otxarkoagan bertako formazio zentroan hortxe zain ditugu. Kaixo, egunon eta zorionak! Egunon, jota! Haupa, zer daukazu esateko? Oso pozik, aguz, zuria irabaztea gozik. Egunero lan handia egiten dugu gure planeta zaintzeko. Txaloa zuentzat, holan jarraitu! Bueno, gametxe sariak emoten gabiz, eta jarraituko dugu, sari gehiago badaukagu. Kategoriakoak amaitu dira, baina badaukaguz beste batzuk emoteko bai. Baina, bueno, aurretik, musikaz begozatu behar dugu, gure ikastetxeetan artista asko dago. Eta besteak beste, San Felix ikastetxean bidiro emabialdu duzkue, eta ia ze kanta, ia ze musika daukagun entzuteko.
Martxaz bete, beraz, horretxe dantzari etorri dira, San Felizeko ape aurrera goaz, eta orain, alor arteko bideorik onenaren saria mogo dugu, bai? Eta hau sari hau, Artxandape ikastolako entzat, euren bideoa, tximinoaren historioa da. Eta epaimaiak hau esan dau. Oso originala, baliabide asko erabilita egindakoa, marrazkiak, rap, musika, historioa, natura eta historia lotu. Osagai asko bitu. Eta bere laburrean, mezua argi emonda dago. Ikusi daigun, tximinoaren historioa. Tximino bat nintzen adarretik adarrera, platanoa nire behar bakarra. Behin, zaratak esnatuta ikusi nuen kristolango festa. Ikusitakoa sinestu ezenek, ebatxeko ez da kasu haitzik. Hori ez da galdu nuen guztia, agur betirako etxetxo maitia. Oso arraroa da gure gizartea, horren arrazoia urrengo pasartea. Ikusi duzue Ukrainiako zuntxiketa, horren antzekoa da basoen hilketa. Ukrainian bomben zuntxiketa, dabil sortzen askoren hilketa. Orain bai, hau da guztia, agur betirako Ukrainia maitia. Jotatifo. Hortxe bat, tximinoaren historioa eta Artxandapen, barriro be, zain izango ditugu, Artxandape, egunon barriro? Egunon. Egunon. Asko, eta bideorekin saiatu gara, hain biziblea ez den arazo bat, guretzat oso impactantea den batekin konparatzen. Eta eskerrik asko. Primeran, zorionak eta zuentzako txaroak, bale? Bueno, gustora, beraz horretxe, Artxandapen be. Honen bestez, euskeriaren erabilerarik onenaren saria emongo dugu, bai? Eta hau, San Fidel ikastolara doa, eurelana gomendioak izenekoa. Eta epaimaiak hau bino, euskera polito eta nahiko natural darabile, eta gainera nahiko testu dago. Honexe dira beraz, gomendioak. Kaixo, lagun, zelan? Ondo, beri bezala. Hala, gaur zemate arbola ebateko esperantzia ikusua. Pare bat, emazterio pare bat inbitzat eta... Hala goazen lanera. Jotak ebide gara. Bai, gaur bai. Ui, bideo bat. Ala biena da, bitxu. Kaixo lagunok, ongi etorri gure webgunera, Save the Planet. Gaurko gunean deforestazioari buruz hitz egingo dugu, eta zuaitzek zer garrantzi duten gure bizitzetan. Lehenengo, zera deforestazioa? Deforestazioa, gizakiaren jarduerak eragindako baso eremuak zoiztea da, hainbat arrazoiengatik. Gizakiak landatzeko behar dituen lurrak handitzagatik, egurraren beharra eta industria batzuetan mozketa masiboagatik, besteak beste. Hau da, zuaitzak behar diren baino gehiago ebakitzea. Hau hobeto ulertzeko Loretzo loreari deituko diogu. Kaixo lagun, bai, urte hauetan normalen baino arbola gehiago ebaki dituzte, 15.3 milioi, hain zuzen ere. Hau oso larria da, urte batzuetan gurekin amaitu dezakelako. Baina zergatik dira horren garrantzitsuak zuaitzak haiek barik bizia da gara? Zuaitzak desagertuko balira, oraindik oxigena nahikoa geratuko litzateke beste 4 milioi urte bizitzeko. Baina hauek desagertzean substantzia batzuen konzentrazioak handiagoak izango lirateke. Horrek pertsona eta animalia askoren heriotza eragingo luke. Hori dela eta loretik batzuk ekarriko dizkizu, eta ez bakarrik deforestazioarekin lotuta.
Ura aurreztu, ez edukitze horroren bat zabaleko edukitzeko ausardia. Ez kontaminatu, hau gaur egun oso larria den arazo bat da. Bideo bat egin genuen ari buruz. Erreziklatu, gogoratu hondakin mota bagoitza bere tokira botatzen. Garraio publikoa dokea ez duen garraioen bat erabili. Adibidez, bizikleta. Honek aiari eta atmosferari lagunduko dio. Eta azkenik batez ere une hauetan oso garrantzitsua da, musiko erabiltzea. Tira ba. Hortxe San Fidelekoen bideoa be, eta okerrezpanago, eurak be, hortxe, entzuten eta ikusten dagoz, San Fidel, haupa egunon, zorionak! San Fidel ez dakit, zeo zer daukazu entzuteko, edo esateko? Ez dakitara zo daukagu zan entzuteko? Bai, gujoetak egon gara uste eitzen, da lalegendu gara leketa bien eitzen, eta ondo gota uste bideoa, eta sarize ondo gotien. Eta eskerrik asko sarize gaitxik, eskerrik asko zuek botei izena gaitxik, eta guretzako asko posten duzku, zuek guri botetie. Eskerrik asko. Eskerrik asko, zeuri egindako lana gaitik, zorionak! Bueno, hortxe San Fidelekoen saria be, eta honen bestez, jentearen bideorik gustokoena zein izan dan be jakingo dugu, zebadakizu eta botoa emoteko aukera egondala, eta ibili sali gainera hortxe botoa emoten, ez? Eta antzabanez, zeuen bideorik gustokoena, San Juan ikastetxeak egindako gure eskola, gure etxea da, eta bideo hori oraintxe ikusiko dugu. Gure eskola, gure etxea bideoa. Eskolan egiten duguna. Planetako oiu egiten dago eta entzun egin behar dugu. Eta San Juanekoak be, okerrezpanako horretxe daukagu. Egunon, San Juan, zorionak! Zer dinozu, zer mezu daukazu esateko?
Zeueri, zorionak eta txaloak! Bueno, ondoko ordenauta gainera guztia batera egin dabe, Eta noen bestez bai, azkaneko saria emon behar dugu, eta bideorik onenari emon dautzagu saria hau, bai? Eta bideorik onena, San Felix ikastolakoena da, antzabanez, etorkizuna naiz izenekoa, eta epaimaiak hause bino. Oso lan kompletoa da, gaiari ondo oratu deutzie, testua landua da, informazioa batzeko ahalegina egin dabe, produkzio aldetik oso dinamikoa, irudi asko bitu eta testuagaz lotuta. Esataria ona da, eta euskera aldetik be, oso ondo dago San Felix ikastolakoen, etorkizuna naiz. Hauxe da bideoa. Kaixo, etorkizuna deitzen naiz, eta zerbait garrantzitsu esan behar dizut. Zure mundua betirako aldatzear dago, eta badakizu zer, arauzaren partea zarela. Horregatik, zerbait egiten hasten ez bazarete ez nauzu aldatuko. Bizigaren gizartea beste zeren gainetik pasatzen da. Usten dituen astarnak kontuan hartu gabe, haratago pentsatu gabe, eta hori izango da gurekin amaituko duena. Goazen garen tokitik zuntzitzen joaten gara, geure bururengan bakarrik pentsatzen, benetan zer egiten ari garen pentsatzen gelditu gabe. Errespetua minestekoa den mundu batean bizi gara, edozein gizakiren oinarria denean. Matxismoa, rasismoa eta homofobia existitzen den mundu batean bizi gara, eta ez zaigu nahikoa iruditzen geure etxea baita ere zuntzitzen dugula. Gaur egun, garrantzitsua ikusten dugun gauza bakarra, mugikor garestiagoa izatea da, arropa politena eta gorputz perfektuena. Konturatu gabe, apurka-apurka hiltzen ari garela gaur guretzat ezagutzen duguna. Okerrena da, inoiz ez dugu lauraren balioa ikusten putzua lehor dagoela ikusi arte, ez garela jabetzen zen garrantzitsua den, eta ezin dugula itxaron dena, ura bezala agortu arte, orain ekin behar diogu, une honetatik aurrera, horrelakorik gerta ez dadin. Gure etxea, gure eskuetan dago, eta lanean hasi behar gara, ezin gara besoak gurutzatuta geratu. Hitz egiten eta gure pentsamenduak zabaltzen adiktuak gara, baina horrek ez du balio, ekintzara igaro behar dugu, berandu baino lehen. Bazenekien egunean 22 zuhaitz behar ditugu larnaza hartu alizateko, eta horiek mosten jarraitzen dugula beraz, bizitzeko ditugun aukerak murriztu egiten direla. Bazenekien urtean 8 milioi tona zabor iristen direla itsaso eta ozeanotara zaboru arteak sortuz. Ozeano Pazifikoan zaborraren uharte handiena dago. Naturaldizkariak argitorratutako ikerketa berri baten arabera, zaboru arte erraldoia zifrak eskagarrietan edatzen da. 1,6 milioi kilometro karratu, hau da, Frantziaren tamaina alako hiru. Honen irtenbidea, zu. Gure egunerokotasunean ditugun ohitura askok gure planeta kaltetzen dute, eta hortik has gintezke. Gure ekintza hutsaleak luzera begira sortzen duteneaz kontzientziago izaten hasi behar dugu, eta aldatzen saiatu. Energia garbia eta berriztagarria erabili dezakegu ingurumenari laguntzeko, kutsadura murriztu, elikagaiak alferrik ez galtzea, ura ez xahutzea, hondakin gutxiago ekoizteak eta daudenak ondo kudeatzea. Gure esku dago gure planeta zaintzen hastea. Guk natura behar dugu, erreza da, natura babesten ez badugu, ezin dugu geure burua babestu. Naturak ez du pentsonen beharrik, pertsonek naturaren beharra baitute. Ez duzue ez ere egingo, benetan geratu nahi duzue besoak gorutsatuta. Gu ez, gure artean zaintzen garen mundu bat sortuko dugu, non denok norabide berarantz arraun egingo dugun. Bat egin dezagun gure etxea, gure planeta eta gure etorkizuna zaintzeko. San Felix ikastetxekoen zera, bideoa bertxe daukagu bai, eta saria motera bat horrela bestez, on Joseba Segura, gotzaina, zatoz mesedez? San Felixekoak han eta hemen daukagu zalako, ez da? Bai, zatoz mesedez saria motera on Joseba Segura, bai? Ebetxe, datozela San Felix ikastetxeko ikasleak hemen daukagu zanak be, eta bideoan hortxe daukagu baita be San Felixekoak, ez? Zoriona guztioi, bai? Ze posike, Ze formal ikastolan bertan gainera, ez da? Eta okerrezpanago, badaukazu ez, zuek zeo zer esateko, ez? Bueno, eskerrik asko gure bideoa aukeratzeagatik, eta espero dugu hausnarketa moduan erabiltzea. Erabiliko dugu hausnarketa moduan, bai. Zeueri, egindako lanagaitik, zorionak eta eskerrik asko, bale? Hemen zagozion hoi eta haupada galanta ikastolara be, haupa zeuek!
Mila esker, bale? Bueno, laster amaitzera egin behar dugu, eta laster berba batzuk esatuko gauzaguz gotzainari, baina aurretik musika emonaldi badaukagu, eta berton, zuzenean esango duguna gainera, Okerrezpanago hemen, jente pilotxua etorri da San Juan ikastetxetik, bai? Hemen zagozi ez da? Etorri onaxe emezebez, onaxe aurrera, eta zeuen musika emonaldiagaz, oraintxe bertan, gozatuko dugu, prestatzen ibili dira, lanean ibili dira fin, hause musika emonaldi hau, etorri onaxe gora, bai, onagora, etorri, asko zarie, zemadar mailakoak? Zemadar mailakoak zarie? 6. mailako ikasleak hementxe daukaguz eta irakasleak, bale? Ia zelako musikalia diran. Ia eguzki ateratzen dozuen, gaur apurrat ilun dago eta? Lortuko ete dugu. Behar bada bai. Hartu lekua hortxe. Lasai eta patxadaz. Bai? Listo, guztia zagozi hementxe? Bai? Bueno, oraintxe bertan hasiko da, San Juan ikastetxekoen musika emonaldia, txaloak eurentzat! San Juan ikastetxeko musikari eta kantari, abilak, primerakoak hortxeuk ditugu Bueno, txaluak ondo merezita gainera, saioa ekitaldia amaitu egin behar dugu eta amaitzeko berbak, Joseba segura gotzaina eskatuko gotzaguz, bai? Zatoz, mesedez, bai, kendu bai. Egunon. Zorionak Elizbarrutiko ikastetxeetako irakasle eta ikasleoi egindako lanengatik. Gaur gauza ugari ikasi dugu. Gure ingurunea, gure etxea zaintzea, bakotzaren erantzukizuna dala. Naturaren baliabideak ez dira labetiko. Garapen jasangarriaren alde egin behar dugula guztiok
munduko herrialde danetako gizakiok familia bat gareala. Eta aurrerapen teknologietan maizu maistrak garean arren, ingurumenaren zainketan zero patatero. Gure belaunaldiak ez dauz gauzak ondo egin. Zeoei, dagokizue ointxe, egoera honi buelta emotea. Seguro que muchos de vosotros y vosotras conocéis nombres como Ibai Llanos, como Rosalía, como las Twin Melody, y quizá algunos también habéis oído hablar de Greta Thunberg, ¿sí o no? Bueno, pues igual también sabéis que esta activista sueca este pasado viernes participaba el 25 de marzo en esa celebración de la movilización global del clima que hace muchos años empezó ella misma, y que se titula y que se organiza por un movimiento que se llama Fridays for Future. Muchos jóvenes han salido a la calle para denunciar la inacción de los gobiernos contra el cambio climático, y ella ha sido la primera la que ha dado mucha fuerza a ese movimiento. Y también han salido a la calle para echarnos la bronca a los mayores, porque todavía, a pesar de que hemos oído ya muchas cosas y nos estamos dando cuenta de que suceden muchas cosas y tenemos ya muchos datos, pues no sé si de verdad nos hemos dado cuenta de lo que está pasando y de la importancia que el problema que tenemos ante nosotros. En todo caso, esto tiene muchas dimensiones, pero está la dimensión de lo que cada uno puede hacer, Tenemos que tomarnos en serio el tema, tenemos que decidir que no vale solo hablar, tenemos que cambiar nuestros hábitos, tenemos que intentar reducir el impacto de nuestro paso por la vida, eso que llaman huella de carbono y que cada uno tiene, incluso si no se da cuenta de que la tiene. Zer egin geinke kutariko bakotzak. Ni adibidez bizikletaz ibiltzen naz dodan guztietan. Enkitza txikitsu bat da, baina beste ugari be egin geinkez. Plastiko gitxiago erabili, urik ez alperrik galdu, argiak behar ez direnean amatau, eta denpora gutxiago egin kontsolen aurrean. Uy, ¿qué tiene que ver los videojuegos con este problema? Pues algo tiene que ver, porque han hecho un estudio según el cual uno que una vez a la semana solo dedica 4 horas a jugar en videojuegos, resulta que necesita a lo largo del año 11 abedules adultos, 11 árboles adultos. Y creo que aquí alguno igual hay que necesita un bosque entero, si las cuentas son así. En todo caso, ¿qué podemos hacer? Pues seguramente también jugar menos y también estar más en la naturaleza y también, como sé que es una preocupación que tienen vuestros centros, en un programa plantar más árboles. Me consta que otra preocupación en la que participáis muchos ha aparecido también aquí en la presentación es meterse en la Agenda 2030 para el Desarrollo Sostenible. Badakigu zer den hori, 17 helburu dira. Euren arteko asko bat datuz, aita santuak berbagai izaten dauan zan erronkagaz. Probeziaren amaitzea, bizitza osasuntzua bermatzea, hezkuntza unibertsala segurtatzea, energia jasangarriaren alde egitea, azken baten guztiontzako planeta harmonikoa bermatzea. Orain, ikusi doguzan bideo honetan, argi erakutsi dozue mundua hobea egiteko aleginean danon premia dagoana. Elizbarrutiko ikastetxeak eredu sarie horretan. Gaurkotik, biharkoari begira zagoze. Etorkizuneko gizakik jantziak ezitzen zabilzie. Ateak zabalik daukazuez, datozen entzatbe, gaur gogoan duguz, Ukraniatik datozen neska mutikoak, baina gerren ondorioz, euren etxeetatik alde egin beharrean dagozan guztiak be, bihotzean daroaguz. Felicito y agradezco a la Mesa de Entidades Culturales de la Diócesis de Bilbao por la organización de este concurso, por la elección de este tema. Eskerrik asko al alumnado, al profesorado del ciclo de Sistemas de Telecomunicaciones e Informáticos de Somorrostro, que hace posible que este acto se pueda realizar de manera telemática, de manera presencial.
Mila esker Javi Onandia, mosauz. Bai, beste urte batez, ekitaldia aurkeztearren eta gainontzeko parte hartzaile guztioi, datorren urtera arte. 5 ediciones ya del Jasotakoa Jaso, espero que podamos celebrar juntos muchas más. Eskerrik asko. Guztia dago eginda eta guztia dago esan da, datorren urterako lanak ipinita bebai, ipiniko deutzue guz datorren urteko lanapai, eta nik uste dut amaitzeko guztiok merezi dugulako, zatarra handi bategaz amaituko dugula bai, eta zaindu da egun geure mundua, zaindu da egun geure etxea, zorionak, eta hurrengoan gehiago.